Baina Intxausti beste urte batez ezer taldea zuzentzen, zure kirol ibilbidea lortutako esperientzia guztia gazteengan jartzen, denboraldi berria, talde berritua, nahiko berritua, jende gazte askorekin, nola planteatzen du Eixerrek aurtengo denboraldia? Bueno, planteatzen dugu betiko bezala, ez da, gu azkenean badaki bezalako talde garen, formazio talde bagara, eta gero azterketetan gustatzen jako beti borrokan ibilta, protagonistak izan, eta aldanik eta lan honena egitea. Gero maitzak izaten dira ez dakigunak, baina gutxienez lan ondo egitea gustatzen jako eta horretan gabiltza. Nolakoak izan dira lehenengo lasterketak? Momentuz oraindik gitxi, ez da, guretzako, ez du maian esan taldeak itxuron eman, lan hona egin ban, talde bezala oso ondaritu ginen, gero maitza zekin izan nahi bezalako ona, baina generalean lan hona egin genuen bai. Talde gaztea, jende gaztea, Mikel Arrasategi Juniorren oso indibil izan, Lukas Guillermo ere, esperientzakin datorren jendea, Jonak Arakma bezala, beraz nahiko orekatua duzuen taldea. Bai, beti saietzen gara eukiten jente gaztea lehen urtekoak, etxekoak batez ere bai albadan hobeto, eta gero gustatzen jako ere eukitea, zuk esan duzun bezala, jente esperientzia daukan jentea, taldeari pixkat konpentsazioa emateko, eta azkenan berdeak lortzen digute gure emaitzarik onenak, eta hori da gure objektiboa. Jon Arakama, Eizer taldeko txirrindulari berria, denboraldia estreinatzen, taldea estreinatzen, urte egin dituzu laboralen morroi bezala gehien bat, eta aurten Eizerren beste zentzu bat bilatuko diozu taldeari, eta zure kirolibidari ere. Zen moduz hasi dugu urtea? Esan, guaintxe oso lehenko azten hasien duen aurtengo temporada, eta izkenen eguneko iesaldien sartu ginen, sensazio nahiko onak izan ziren, eta esan gustora printzipio honetan behintzat. Lasterketa erraza izan zantzun mailak akutxartean, ez dela oso gorrak gaur bai ere nion lasterketa gogorrak hasiko diala, hilbide gora beratzuak, euskal lasterketak, helburua taldearen abeti Euskal Herrian ondo egitea izango da. Hori da, izken baten jundan azten esprinta jatzeko posibilitate handiz eusken, izkeneko horretan harrapatu ziuten, da gaur erabat, errekorrida erabat diferentea, aldapaz betea eta aber nola juten da. Jende berri asko duen taldea, zemuz moldatzen ari zaret eta zemuz ikusten duzu taldea aurtengo denboraldirako? Talde oso gaztea, eta izken baten lehenengo karrerak izango die ikusteko eraen buruen undaren, gure aber nungaren, eta nola dejon temporada ikusiko da nola juten gehan. Sortean. Eskerrik asko. Mikel Arrasate, Eizer taldeko txirrindularia, lehen urteko txirrindularia, iaz denboraldi aparte egin ostean, maitza gozoan lortuta euskal lasterketetan, aurten afizionatuetarako saltua egin da, Eizerrekin nola planteatzen duzu denboraldia? Denboraldia zikera hau ikasketakin eta bat konpaginatzen, pixka bat ikasteko balizu izango da hau honen lehenengo karreraketa. Eta gero ikusi zerandoian evoluzin hori, eta etorriko gana gero berbaingo horren kontura. Nolakoak izaten ari dira lehenengo lasterketa hauek? Gu momentu Zumaian bakarrik korritu dugu, eta nahiko bizkorra eta igarten da kategori salto hori esaten dana. Gitxinak aia pelotora egiten, da aldana egiten bentsat, momentuz. Iazko emaitzak lortzea berriz ere aurten lortzea zaila izangoa, baina hortarako lanean, zen gustago Mikel Arrasate? Entrenamentuak eta gogor eta bentsat alegintzen. Ia gitxinak hobetzen goizen eta horixe aldanik eta betuen. Sortean. Eskerrik asko.